Kaixo, hortxe topatu zaituztetenak. Ze modu zaudete? Nondik ari naizen ez dakizuela? Hauxe, Donostiako Loiola auzoko liburutegia da. Eta neu, Maite Franko naiz, ipuin kontalaria. Bion artean, ipuina kontatuko dizuegu. Eta ze ipuin? Zakudun gizona. Jaten ez genuenean, amak kontatzen ziguna. Eskuak aurrean, kukua, ipuina hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, mingaina atera, eta zuloan gorde, gu kontari, eta zuek entzule eta ikusle. Hemen Kontxita izeneko neska argala. Ezer jaten ez zuena. Ez patata tortilla. Plastikito. Ez porru salda, plastikon. Ez da purea, edo txorizo pintxoa ere. Ezer jaten ez, argal, flakita, mehar zegoen. Gurasoek ez egiten berarekin zer egin. Kontua da, Kontxitari behin eraztuna oparitu ziotela. Baina eraztuna sartu eta konturatu ziren oso handi geratzen zitzaiola. Bere behatzak oso argalak zirelako, eta esan zioten, Kontxita, gorde, ez, lasai. Eta Kontxita hasi zen, eskua beti horrela eramaten, eraztuna ez erortzeko. Eta jendeak esaten zion, jepa, bostekoa, kili, aizu, utxeko diazu, berokia zintzilikatzen zioten, txantxak egiten zizkioten. Egun batean, Kontxita iturrira joan zen, botila eta guzti. Eta iturrira iristean, eraztuna ez erortzeko, eraztuna iturrian utzi. Botila bete, eta eraztuna ahaztuta, etxera bueltatu zen horrela. Hemen botila eta hemen eskua. Txik. Etxean orduan. Ara, eraztuna. Iturrira itzuli, eta eraztuna aurkitu zuen. Ez, han bila eta bila ari zela. Zakutu agertu zitzaion. Zakudun gizona. Gizon gaiztoa. Eta esan zion bere gaiztoa hotxarekin. Kaixo, nola duzu izena? Kontxita, eraztuna galdu zait. Lasai maitia, nire zakuan aurkituko duzu. Eskerrik asko! Eta gure Kontxita, inozo, bai, tuntuna, nahi baduzue, zakuan sartu zen. Zer dago hemen, txorizozko bokadi, Eta hemen, kaltzontzi jozikina, Gizonak orduan zakua itxi, sorbaldan jarri, eta santzion, Kontxita, hemendik aurrera, nirekin etorriko zara. Baina nik etxera joan nahi dut. Hori laster. Eta noiz, laster? Gizonak, zakua plaza batera eraman, erdian jarri, eta jendeari esan zion, hemen duzu, Zaku magikoa, nik esan da berak abestu egiten du. Zaku magikoa, egin kantuan. Abestu Kontxita. Eta Kontxita abesten hasi zen, triste, gaixoa. Nire horrezko eraztuna, iturrian nuen utzi. Ta horregatik zaku honetan sartuta noanik. Zakuan bizi naiz eta zakuan hilko naiz ni. Nire urrezko eraztuna iturrian nuen utzi. Eta jendea txaloka hasi, gizonak txapela pasa, dirua eman zioten, eta beste plaza batera, eta beste batera. Gure Kontxita beldurra pasa, eta hasi zen haserretzen. Hasi zen kantatzen onera.
entzun. Nero orazko eraztuna iturrian noen utzi, atera nahi dut hemendik. Ta gizona. Ta horregatik zakunetan sartuta, noani gezurra da. Plaza hartan, Juanita zegoen, neska azkarra, eta Juanitak ikusi entzun eta pentsatu zuen. Hor barruan badago norbait. Gizona etxera joan zakuarekin, eskailerak igo, atea ireki, sartu barrura, oera, Kontxita, añoño, nino. Eta Juanita, atzetik joan zen, txun, atea ireki, eskailerak igo, bigarren atea ere, eta poliki, gizonaren eskutik, lortu zuen zakua, txun, hartzea. Eta zapatilla jarri zion. Korrik atera, gure Juanita, ireki zuen kalean zakua, handik atera zen Kontxita, eskarrik asko! Salbatu nauzu! Elkar besarkatu zuten. Eta ara ze bururatu zitzaien. Basora joan, eta han aurkitu zituzten. Basapizti, xomorro eta bitxo gaizto guztiak. Zakuan sartu zituzten. Adibidez, arma, oso ondo. Adibidez, oso ondo. Txakur bat txikia baina haserre dagoena. Vale, oso ondo. Sugea, kakalardoa, oso ondo. Piraña bat basoan. Tira, txerri bat, txerriak. Batek daki zer egin dezake gozea batu. Dena ondo sartu. Eta gizonaren etxera joan ziren. Ireki zuten lehenengo ateak. Eskailerak igo, txun, nervioengatik edo. Ireki zuten azken atea. Gizona, zapatilla eskua. Poliki, txun, askatu zizkioten atzamarrak, txun, zakua kendu, edo besan da, zapatilla kendu. Zakua jarri, eta korrika alde egin zuten. Biharamunean, gizona esnatu, hartu zakua, beste plaza batera joan, hemen duzue zaku magikoa, kantatu, Kontxita, kantatu. Soinu arraroak entzun zituen. Kontxita, ze ari zara? Basora joan, ireki zuen zakua, errieta egiteko. Kontxita, nola egin duzu? Handik atera ziren, xomorro, piztia eta oie guztiak, bere gainera joan, koska egin zioten, eta hil egin zuten. Eta horrela hil zen azkeneko zakudun gizona. Ta zuek esan duzue, eta zergatik esaten zizun amatxok jaten ez baduzu, zakutok eramango zaitu. Zakuto gizon gaiztoak nahiago zituelako eraman, gutxi pisatzen zuten, umeak. Eta hau alabazan, ala ez pasan, gaur eguerdian, badazpadare, ondo, jan. Aio, ondo bizi! Eskerrik asko!